19-3, 16 tanturen aldea du Barriolak, eta kantxan ikusten ari garena da alde hori. Hau izan dut pelota bat pasazikoana, boleaz, pelota zale gabisa duta dena intziek, eta burgo pelota oso nahi izan dut Barriola, luze, ezkerpa etenean tanto eroidek. Hortan Peñak ez dik asmatu. Zazpi pilotak izan ditu azken tantu honek, eta hain zuzen ere azkeneko hori etxek izan dira, horrela aipagarrienak luze jo du Barriolak, zalen artean izan da, oiua esan ez bezala, kepa lagaiok. Gutzio, baina ez dik asmatu. Okerra labilenen, gauzek okerra teatzetuk eta... Atxe gertatu da. Horixe beraz, 19-3 gertatu dena. Barriolaren sakea. Eta zai ordu, Peña Garikano. Eta du Barriolak, hau ere sakea da. Eraman Kepak, Barriola, barruan luze oso ondo. Berriz ere aukerakoa du. Orain keinua batera egin eta tejadatxoa Ormabikoa edarki. Barriola erakusten ari da. Gaur bezala jokatzen badu. Naiz eta partidu guztiak ezberdinak diren. Edon hori ere lanak emango dizkiola. Inspirazioa apartak izabilek. 15 tantu, ez 16 tantu egin ditu, orain arte, zakez 3, zakez falta bat ere egin du, hori bai. Ormabikoak 5 bat ditu, dejadas 3 egin ditu, hainiz beste bat, zapagainen beste bat bostutakoa, luze jotakoak 3 bat ditu, eta horiek 15 dira, eta pentsa, Peña Garikanok, oraindik ez du tanto alerik egin. Baina egia da, tantoa egitea oso zaila dela Barriola bezalako pilotari bat, gaurko Barriola bezalako pilotari bat aurrean duzunean. Barriola berriz ere aukerakoa du, berriz ere barruan luze, ondo jotakoa da, Peñak eraman, haide uzten badu Erne, goxo utzi du, Peña iritsi, baina eramaterik ez, eta dena okerrak ateratzen ari zaio Peña Garikan hori, dena oker, azeratik gainera, hor bigarren tantuan izan da, eztabaidako tantu bat, traba egin ote dion Abelek Kepari, baina ura ez da inungo aitzakia, gaur hemen ikusten ari garena ikusita, Abel Barriola partidu ondia jokatzen ari da, eta gaur Peña Garikano baino asko hobeto jokatzen ari da. Beraz, azken sakea egiteko moduan da Barriola. Bere azken sakea partidu honetan bintzat. Barriola, erdi-erdikoa hori ere. Baina barruan, ezkerrez ere emanez Barriola, ohikoa duen bezala. Peña Garikano. Betarreno ez dik behin eraman. Ez. Ez dik apurota jarri, ez dik estutuia behinea. Denen gehiago izan dek, Abel Barriola. Bai, denean askoz gehiago izan da gaurkoa. Gaur erakustaldi... Luzegi. Luzegi, Horrentxe Luzegi, Abel Barriolak. Eta beraz, laugarrena. Kepa Peña Garikan norentzat, botik Aratz Mendizabalek lanean segitzeko, esaten dio Peña Garikan hori, baina jakina da hori oso zaila dela. Egia da pilotaria beti ahalik eta irudirik hoberen eman behar duela, baina egia da eraberean markagailuan 4 eta 21 izan da, oso zaila dela lanean segitzea. Peña Garikano, sakea luze, sakea da, eraman ordea. Hortan oso ondo, Abel, Aukera askotan ez izan ibili hor, sake eramaten da, pelota zaile, baina horre oso ondo montatu. Ormabikoa, errazenduko da Peña Garikano. Luze orain, berrez ere korrika egin behar Azpeitiarrak eta amaitu da. 22 eta 4, garaipen erosoa
lortu du Abel Barriolak, berak ere askoz lan gehiago egingo zuela pentsatzen zuen, baina gaur batak oso ondo jokatu du eta besteak bera dena baino gutxiago. Erakustaldi indi bai, Abelek. Lehen esan detena, behin eztik estutu peinak. Ni pentsatzen din partidu eta tanto gogortuzkio eta estutuko zula eta apurotan jarriko zula, baina ez. Denen izan da gehiago, sakatu askoz gehiago indik, errestature bai, erabat agindudik eta gehiago bukatzeko garaien harritzeko eune izan dik gaur Abelek. Jakinegatinik izan dit, hau bezala ibili eta bukatzen dakin atzilarik, gutxi izan dila, baina gaur bezala bukatzeare ez dek normala, dena atea zaiok, inspirazio apartakin ibiliek eta gainea ondo jokatu bakarrik ez, politxe indi gaur, dena frontoiko zulo guzti bilago izki, partidu bikaina indik. Eta horrek eri zorionak emango dizkiogu, zorionak Abel. Eskerrik asko. Bueno, euk ere pentsatzeuan gaur lan gehiago egingo huela, oan dela ordu bete galdetu ezkero, ze partido espero duk, Abel, seguru erantzuna izango guen, bueno, lan egin beharko dut, eta azkenean, lan askorik egin gabe, hori bai, lan politia eginez, 22 lau. Bai, nik uste lan hona indotela ez, ni behintzat oso pozik nau, eta bueno, eta ala espero nunez, biek, pelotean guztaren zaio jokatzea, eta gaur hasierati benta hartu dut, oin ere alde ere, onrerrek ere nere alde jokatu du ez, nik uste hor zama pixkat nabaritu dula peina eta ez dela lasai haitu ez. Gusten zen pelotean hasten ginenen, nik ezkerparetan sartzen asmatu diot, baina pelotea bat zegoala ez, pasatzen dena, sakekin ere asmatu indot, eta sak errematen nik uste jaia denak asmatu ditu behintzat ez, eta batek asmatzen duen noi pasatzen da ez. Eta gero gainera gauza bada asmatzea, eta beste gauza bada asmatzea eta gainera politia egitea, zenbat tantu eder? Bai, lauterdin, eta mano-manore, batez ere lauterdin, golpea eta importantea da, baina dudik ez dau, tanta bukatzen jakin behar dela, ez? Eta gaur egi esan, asmatu indot, espero oturrengo partidure, holaxe asmatzen duten, ez? Lehen esan dizotena, peina gaur erakutsi duna, baina asko ze pilotari gehiago da, baina mano-mano partidu dienen, holaxe pasatzen da, eta nik asmatu indot, eta berak ez du asmatu. Nik asmatuko dut biharko egunkariren batean azalduko den titularra. Itzuli da berriz ere 2002ko Abel Barriola. Ez, oainiken asko falta da hortako, ez? Nik uste aurretik ere esan nun, bakoitzekoak izo, bere pentsamentuk egitze ditu, eta pilotari bakoitzek, eta nerea bintza da, lehenengo partio irabaztea zen, eta, aurrerago ez da behitu nahi, ez? Bihar txafeta hola izola jokatuko du, hobenak irabazizela, eta, bita oitako baten kontra tokatuko zait, eta urrengo partio ere oso gorra izanen da, eta ja prestatu beharko da partio hortako. Gogorra peinarentzat izango da. Besteko ilusio bakarri eta 22 galdu momentu gogorra izaten dira, zuk ere ezagutzen dituzu. Nik izatzen dut, lauen bino gutxiotan, behin bino gehiotan gelditu naiz ere bai, ez? Peinari momentu honetan animatu imartzaio, ez? Nik uste pilotari handi dela eta oandiken handigoa izango dela, ez? Oandiken nik gehiena gustatzen zetena betaz ilusio ikaragarri daukela, eta ilusio eta saiatzen den pilotarekin beti kontu euki behar da, eta gaine gai ere badauke, eta seguro etorkizunen gaurko partio guztio grazirik izanen, minio etorkizunen zer esan handi emanen du pilotari dela, seguro. Erki Abel, eskerrik asko, segi ondo. Vale, eskerrik asko. Bueno, jator, oraingoan ere, Abel Barriola. Gaurko datuak adierazteko ez dugu denbora luzerik beharko, oso nabarmenak izan direlako irabazlearen aldekoak, hortxe dituzu 17 egin eta 4 galdu ditu, eta Peñagarik alerik ez du egin eta 5 galdu, aipatu dizuegu. Nun egin dituen gehien bat, Formabiko 5 horiek zakez beste 3, Tejadaz beste 3, Txapaganian guztutakoa, airez egindako 2 haiek. Orokorrean, kolorerik izan ez duen partidua, guk espero genuen, lehia gogorragoa izango zela pilotari beraiek espero zuten bezala, baina hauxe eskaini dugu partiduak, partidu motza, eta